Etak atzo jakinarazitako ondar adierazpenak amaiera eman dio indarkeriaz eta oinaz ez beteriko garai ilun bati, garai horretan indarkeriara jo zutenek eta terrorismoan aritu direnek bizikidetza baketsua hautsi zuten gure gizartean. Horrexegatik eta bereziki horrexegatik erakundeok lan egin behar dugu gaur garai berri bat hastadin. Gure erakundeak eta gure gizarteak aspaldi ari ziren galdatzen etaren desagerpena, hau da, etaren desegite alde bakarrakoa, egiazkoa eta behin betikoa. Etaren ekintza terroristak oinartzea eta galera konponezinak eragin dizkio milaka jenderi, guztiak izan dira indarkeria bidegabe eta zuritu ezinaren biktimak, etak ez zuen inoiz existitu behar. Inork inoiz uste behar izan ez zuelako halako ideia edo proiektu baten ustezko defentsan, armak hartzen ahal zituenik beste persona batzuei eraso egiteko leku harturik herriarengandik etorritako subiren otosun bidezkoari. Etak indarkeria bertan behera utzita, duela urte bat inguru armagabetu eta orain desegin ondoren unea iritsi da iraganaren memoria kritikoan aurrera egiteko eta indarkeria bidegabekoa eta ezin zurituzkoa izan zela aitortzeko. Memoria gertatuaren kontakizuna berreskuratzen du iraganetik, gogoan izan dezagun eta ahanzturaren eror ez gaitezen historiaren ispiluan aitzinean paratzeko eta ez erortzeko ahanztunaren eta oroimenaren galeraren bidegabekerian. Memoriak gainera balio digu iraganean gertaturikoa ez dadin itxuragabetu edo are okerrago zuritu. Memoriak hain zuzen ere lor dezake orainaldian gure iragana eta gure etorkizuna eskutik joatea. Memoria ez baita soilik iraganeko kontua, aitzitik batez ere etorkizuneko kontua da. Memoriak zerikusia du etorkizuneko belaunaldiekin eta gure seme-alabei, gure ilobei, bakearen kultura transmititzearekin ez dezaten ahantz gertaturikoa. Biktimak ez daitezen ahanzturan erori eta azkenik indarkeriarik gabeko gizarte batean biziko direnek etorkizun hobea eraikia izan dezaten. Memoria gizarte etikoagoan, bidezkoagoan eta demokratikoagoan bizikidetza baketsu eraikitzeko oinarria da. Erreparazio osoa lortzeko. Eta plurala eta askotarikoa bada ere, memoriak oinarri finko bat partekatu behar du. Oinarri hori izan behar dira giza eskubideak eta giza duintasuna sendoak eta eztabaida ezinak baitira eta barne hartu behar dute espetxe politika salbu espenekoak gainditzea. Damurik, etaren amaierako adierazpenak ez du begiratu etiko eta kritikorik adierazi bere jardunaren ondorioei, ez baitu onartu biktima guztiei gero eragindako minaren bidegabekeria. Baina alere, ezin dugu alboratu komunikatuak garai berri baten norabidea ezartzea duela. Eta ezin dugu alboratu gizarteak ala izatea merezi duelako. Etaren behin betiko desagerpena helarazten du eta agertoki berri batean kokatzen gaitu, zeinean gure erantzunkizuna baita iraganeko tragedia etorkizunerako itxaropen bihurtzea, oroimen bidezko eta egiazko batetik abiaturik. Nire aldetik, Nafarroako foru komunitateko lehendakaria naizen aldetik, berretsi egiten dut nire eta neure gobernuaren konpromesua bizikidatzaren alde. Orain arte bezala hemendik goiti ere, tinko, ilusioz eta itxaropenez sustatuko ditugun politika publikoen ardatzak hauek izanen dira. Terrorismoak eta indarkeriak eragindako minaren aitortza eta erreparazioa, biktimek egia eta justiziarako duten eskubidea eta bakearen kultura bizikidetzaren balioak eta giza eskubideen errespetua etorkizuneko belaunaldiei transmititzen asmatzea. Inoiz, etzen gertatu beharrain kontu lazgarririk, baina orain oinarriak sendotu behar ditugu sekula ere berriz gerta ez dadin. Poza, hamarkadetan zehar etaren desagertze baldintzagabea exigitu izan dugu, eta hori itxaroten egon gara.
Gaur gure kezka eta ardura izateari utzi dio etak. Ez du jada parte hartuko gure bizitzetan mehatxu gisa. Ez du jada indarkeria legez kontra erabiliko Euskal Herriaren izenean. Erabaki hau alde bakarrekoa, eraginkorra eta behin betikoa izan zedin lan egin dugu. Gertakari historiko baten aurrean gaude, erabat positiboa. Denbora asko kosta izan da, gehiegi, baina azkenik bakea indarkeriaren gainetik ezarri da. Une honetan, gizartearen gehiengoaren lasaitasun eta postasun sentimentu sakonak partekatzen ditut. Memoria. Eta mehatxu gisa desagertuko da, baina ez oroitzapen triste gisa. Eragindako min bidegabe guztiaren memoria geratzen da. Bere azken komunikatuan, eta ez da gai izan biktima guztiei zuzenketako hitzik adierazteko. Baina gizarteak eta erakundeek hori egin dezakegu. Indarkeria eta giza eskubideen urraketa arma politiko gisa erabiltzea erabateko akats etikoa izan zen. Inoiz gehiago ez. Etak eragindako biktima bakar bat ere ez zen inoiz gertatu behar. Gizartearen, erakundeen, politikaren eta giza eskubideen lorpen demokratiko honen subjektu eta partaide nagusiak dira gaur biktimak. Itxaropena. Une txarrenetan itxaropenak mugitu gintuen eta bizikidetza integratu eta integratzailea bidezkoa eta memoria duen itxaropenak mugitzen gaitu orain. Une honetan, beharrezkoa da bakearen alde lanean jardun diren hainbat eta hainbat pertsonen, gizarte entitateen, alderdi politikoen eta erakundeen ahalegina gogoratzea. Denbora luzez baldintzarik kontrakoenetan egin behar izan zuten lan eta zenbaitetan ere itxaropenari eutziz itxaropen ororen kontra. Gaur, errekonozimendu berezia merezi dute. Horien itxaropenak eta irauntzak ekarri gaituzte honaino. Memoriaren parte dira. Mila esker. Ilusioa. Gaur bereziki unkitzen gaitu geuren nagusiek luzaro irrikatu eta behar izan duten helburua geure gazteekin partekatu ahal izatea, bakean bizitzea. Geure nagusien amets hau errealitate bihurtzen ari da. Belaunaldi berriek gizarte ireki eta giza eskubidekiko tinko konprometitutakoan hasi ahal izango direla sinestearen ilusioa partekatzeak unkitzen gaitu gaur. Konpromisoa. Egitasmo bat izan dugu, bakea. Lanean jarraitzeko helmuga bat dugu, bizikidetza. Konpromiso eta proposamen multzo bat aurkeztu dugu gaur modu partekatuan. Etorkizunerako eta itxaropenerako egitasmo bat dugu helburu nagusi batekin, gizartea elkartzea. Konpromiso etikoak jarraitu egiten du. Gaur oso garrantzitsua den zerbait amaitu da. Ez gelditzeko erabaki tinkoa dugu. Bizikidetza normalizatu baten alde lanean jarraitzen dugu, orain eszenategi hobeago batean. Bideak... Feliz. ¿Me puedes avisar igual? Vale, muy bien.
ver si encuentro.